eta ane. Eta zer, amita gara herrikoak zaitezta? Ez, gara murgiakoak, baina daukagu lagun bat emengoa. Eta zure amama zen? Eta nire amama da emengoa. Bale, eta orduan ametaga herriaren izenean hartuko duzu lekukoa. Bai. Lehen aldia da korrika egiten duzuela korrika? Ez. Eta lekuko hartzen duzuela? Ez. Ez da ere, ja hartzen duzue. Bai. Institutora ino. Eta prestatu zarete, beroketak indituzu eta hori? Bai. Bueno. Eta normalian zaitu duzu korrika, beti hemen? Bai, baina gaur egingo dugu be bai izarra. Ramon naiz hemen ametsakakoa eta bueno, korrika niretzako berezia da eta naiz talanean egon, atera behar izan dut irrikitan egoelako parte hartzeko korrika berezia honetan. Gaia non hartu duzu korrika? Altue mendate hasieran, mendate hori igo, gogorra izan da, ni dagoeneko naiz gaztea eta murgiaraino, murgiatik buelta, ametsagatik pasa ere berriro eta Alto Santoraino. Aparteko ilusioa, bai. Hau ezin da itxetan esan eta parte hartu behar da, nola edo ala. Gainea, bueno, guraldiak ez du laguntzen, baina berez arma du, elurretan korrika egiteak. Bai, bueno, ez dakit, lehen esan dudan bezala, hau deskriba ezin da. Tipi tapa! Hemen lekuko eskuz aldatu dute da Maia Barria. Ia, eta hau kilometrua udalekua ez da. Eta zu alkate jauna. Haupa! Osoiako gazte zebrakako kideak gara eta hartu dugu ametsagako azken kilometroa izarrako sarrera edo ino. Oitura dakasute, beti hartu kilometro bat, edo? Bai, gazte zebrakako dagoenetik behintzat bai. Eta bueno, gaur guraldiak ez du laguntza, baina berez arma berezia badauka, zelurretan ere konzitziak. Bai, horretaz hitz egin dugu ere, beti ez dakite guraldi hona eta gaur lako gozik egiteko, baina zelurrarekin ere ez dakite. Zerbait bonita eta hemen goa dena, ez? Bai, hemen osikita da zaudet, ez? Bai, horregatik. Tipi tapa, korrika! Tipi tapa! Gazteak ere!